Arratsaldean. Gaur ia lagun artean ari naiz azaltzen edo orkesten liburu hau, honezkero hilabeteko ibilbidea du, martxan dago, eta hemen zaudeten batzuk badakit irakurria daukazuela, beraz, laster, zuen ahotsak entzuko ditugu. Liburu honetan kontatzen dudanak abia puntua du Hondarribiko alardean. Elkarrizketa guztitan, esan dut, 1986ko irailaren 8ko goizeko maiketako barekila hura kontatuko duela. Nekin seguru. Ez nekin noiz eta nola kontatuko nuen, baina bai kontatuko duela. Idazle izateak bentaja hori badu. Zerbait bildurra edo ematen badizu, beti esan dezakezu. Egizu eta kontatuko dezu, alako batean. Nolako babes bat jartzen duzu eta errealitatearen artean. Eta kontatu dut, orain baino lehen. Hiru Marian azaltzen da, adibidez, bizi modu desberdina duten emakume batzuen aurrean azaltzen da tolerantziarik eza. Hori, hortik dator. Baina, adibidez, ez Txuribeltzeko argazkitan ere azaltzen da kontu hori. Azaltzen da, zer dan minoria baten kide izatea, minoria zapaltzaile baten aurrean. Zapaldu nahi zaituen majoria baten aurrean. Baina, zeharka, kontatutakoa kontatuta ere, ba, zerbait zegoen hor borborrean, kontatu nahi nuena eta istripu bat izan dudan bakoitzean, kalean nire buruari esan diot, nik hau kontatuko dut. Eta pentsatu izan dut ere bai, nik daukat zuk ez daukazu tresna bat. Nik kontatuko dut eta zuk ezin baldezu kontatu. Eta alako batean, ba, iritu zitzaidan, pasala momentua, baina idazle baten lana ez da bakarrik zer kontatu erabakitzea, bezik eta nola kontatu. Azkenean korapiloa ez da zer kontatu da nola kontatu. Eta nola hori, ba, horrei forma hartitzen, ba, hogei urte pasa zaizkit, nola kontatu jakin arte. Liburu hau duela hamar urte idatzi izan banu, desberdina izango litzake, orduan besteak beste bidean ikasia izango litzake, orain ikasi dudanaren erdia. Eta medikan hamar urtetara idatzi izan banu, auskalo, agitean, agian ordurako jaizkibel alardearen barruan dago, eta beste bukaera bat izango luke liburuak. Liburuak ezautzen ez liburuen entzat, hiru hildo ditu, bat da, naizen kasetariak kontatzen duen kronika bat. Batez ere, jakinaren gainean ez daudenak ulertu dezaten zertaz ari geran. Bigarrena da, tarteka ere, naizen idazleak sortutako fikzioa. Eta hirugarrena da hausnarketa. Hausnarketa inungo mozorrorik eta bitartekaririk gabe. Lehen personan zer ikasi dudan ni. Hori da niretzat liburu honen bihotza, hausnarketa. Besteak baino gehiago. Texto laburrak dira, gehienez jotare hiru uste dut bat batek lau folio ditula, hiru, baina folio erdikoak ere badira. Eta txirikordatuak daude, nahasiak, bata bestearen atzean, ordena senak aginduta, ordena ez dakit nola aginduta. Egin dut iritu zaidan moduan, baina ez dakit ez dukez jakinko esplikatzen zergatik aginduta nola. Egunotan errepikatu dudan bezala, hau ez da Jaizkibel konpainiaren lan kolektibo baten emaitza. Ni ez naiz Jaizkibeleko kapitaina, ez Jaizkibeleko bozera mailea. Jaizkibeleko kide batek baino gehiago lagundu dit, dokumentazioan da beste gauza batzuetan ere bai. Baina ni naiz 19 urtez Jaizkibelen danborra oso ondo, tira, ondo xabar, jo duen idazlea.
Eta azkenean idazlea gailendu zaio beste aukera guztiei. Eta hau, Jaizkibelen damborra orain arte jo duen idazle baten lana da. Hau ez da alardearen historia zehatza, hau ez da inor konbezitu nahi duen panfletoa, hau literatura da. Ona txarra da erdipurdikoa, hori irakurleak esan behar du. Zerbaiterako balio du literaturak? Nere ustez bai, baldin eta irakurlearengan arrastoren bat uzten badu, baldin eta irakurlea ukitzen badu, baldin eta irakurlea pentsa arrasten badu, eta horretan alegindu naiz nahi liburu honetan. Bukatu baino lehen izan behar dut, orain arte jaso ditudan hitzak oso gozoak, liburuaren inguruan oso gozoak izan dirala, baina denbora desente dramat kontunetan da eskarmentuak adirazten dit, danak ez dirala hain gozoak izango eta garratzak ere etorriko dirala. Baina hori da jokoa. Idazle bat, liburu bat ateratzen duenean, hori da hartzen duen arriskua. Jartzen da, beste menpe, beste ze esango liburuaren inguruan. Ez dakigu liburuari zer gertatuko zaio. Dakiguna da, liburuaren azpian dauden ideak, Jaizkibel konpainiaren azpian dauden ideiak, alegia, gizon da emakumeen arteko berdintasuna bultzatzen duten ideiak, hoiek jarraitu ingo dutela, hoiek ez irala bukatuko. Guk ez baditu mantentzen, beste norbait mantenduko ditu, baina hori, seguru badakigu. Jaizkibel desagertuta ere, berdintasunaren ideak, guk desagertuta ere, berdintasunaren ideak jarraituko da besterik ez.